Euskal aktore ezagunenetako bat, ibilbide oparoa egin du eta sariz betetako poltsa dakar. Txaloak, mesedez, Ane Gabarain hemen, gurekin baita, Ane Gabon! Izar bat zara. Jabai. Izar, zine, antzerki, telebista, izar bat zara. Ni langilea naiz. Oso langilea. Bai. Beti izan naiz, eh? Bai, badakit. Eta... Karo, elgarrekin ere egin dugu lana. Bai. Etxe honetan. Bai? Etxe honetan gauza asko egin dituzu, baina azken urteetan jadagoeneko zinean, sariak izan dituzu. Aizu, Ane, atzera begira egiten duzunean, zure ibilbidea ikusten duzunean, pozik zaude? Egun batzutan bai, bestetan ez. A ber, nire ibilbideari nota jarri beharko banio, jarriko nioke 6 bat, gehiago ez. 6? Bai, asko daukat mejoratzeko. Eta bindik, demora pixkat badaukat. Ez? Hola. Bueno, ez dago gaizki, eh? Horreatik, bindik asko mejoratu behar dut, hainbat gauzetan. Zertan mejoratu behar dut? Danian. Baina ez dakit, oain ikusi duzu erronka berriren bat edo jarri diozu zure buruari, antzezpenaren arloan, ez dakit zerbait... Bai, hombre, hori beti, zakit, profesional bezala ere hasi nahi dezu, eta ez, beti, bai. Orduan... Bai, etorriko dia erronkaka, ez da erreixa ere, Ja ere esatezu, bueno, hori, atzea behiratuta esatezu, jo, ja, eske 50 urte dia lanian, eta ja gauza... Zenbat? Bueno, 20 hasi nintzen, eta 60 bat bete ditut, osea, bai 50 piko. 50 piko urte? Bai, lanian, bai. Ni 20 hasi nintzen, jantzerki jakin, bikoizketa, bueno, dana. Errepasotxo bat egingo dugu. Vale. Baten bat, orain heldu baldin bada, ez dakit, urrunetik heldu baldin bada, eta horrek ez dakie nor den, Ane Gabarain, bideo honekin pizka bat nik uste dut azalduko diogula. A ber. Ikusi. Donostiarra izanagatik Pasai San Pedron ditu sustraiak Ane Gabarainek. Herri arrantzalearekin duen loturak lagunduko zion seguruenik alfombra gorriaren gainean bada ere oinak lurrean mantentzen. Euskarazko telebistaren belaunaldia aitzindariko kide ibilbide emankorra egin du antzerkian, telebistan eta zineman. Lehendakari jauna kanpoan dagoenez, zuen bion artean konpondu beharko duzue zuen potaje. Euskal Herrian bakarrik ez, baita guretik kanpo ere. Ibilbide horretan egindako lanagatik jaso ditu hain zuzen ere Gabarainek hainbat sari eta aitortza. Baina 20.000 espezies de abejas filmean egindako lanagatik jo zuen goia. Humiltasuna eta umorea lagun, gurean da Ane Gabarain, euskal aktoreen jaun eta jabe. Ai, ama. Laburbiltzea ezinezkoa da, urte asko, eta gauza asko egin dituzulako. Dena den, nik jakin nahiko nukean gogoratzen duzu momentu bat, non etxera heltzen zarela eta zure gurasoei esaten diezula, haizu aktori izan nahi dut. Ara, normal irutu zitzaien. Bai? Bai. Zenderetxean bazeon beti balako zena bazuten. Bai amak eta bai aitak, bueno, bazuten hola... Artistak... Bai, pixkat bai. Kantarinak, zeak eta bai. Faranduleroak eta, bueno, bai. Bakizu askotan drama bat izaten dela, zenbait kasutan. Bai, normalean, bai. Eta gaina, amari esate zioten, beste, eskolako lagunen gurasoek eta, baina nola utzi behar, baina nola? Antzerkite ikasi nahi dula, baina, eta gutzin behar diozu eta, bai, normala. Gure etxean normala. Osea, arraroa izango litzake, ama, za ikasi nahi dut, ez dakit, zuzendaritzago empresariales edo, osea, hoi bai izango litzake arraroa. Arraroa? Bai. Hoi bai izango litzake drama, bai. Abokatua izatea da, zuen etxean orduan drama izango litzateke. Hombre, hori izango da, txikitatik erakusten zuen nuelako... Ez dakit, bai, baliteke, baina esatizut, normal hartu zuten, bai. Ze, ondo? Bai. Hori ondo dago? Bai. Ondo dago. Nik irudi batzuk erakutsikin nahi dizkizut. Pantalla handian begiratu, oantxe bertan ikusiko dituzu. Egunkarirako anuntzio bat idazte. Pisukidea bilatzen dugu. Egunak ezin okerragozi. Okerrago izan zitekeen. Argia moztu zezaketen. Bi eta bat.
Bieta bat, 1981. Hori da pentsatzen duzuna ikustean? Eske, badakin ni naizela, baina, hostias. Nola aldatu garen, ez? Ze polita gauden, ze simpatikak eta bai. Ze simpatikak, iruretarekin hor. Aizu, telebista hasi berria, Euskal Telebista hasi berria, zuek izan zineten, bueno, izugarrizko arrakasta lortu zenuten serie honekin, bieta bat, gero jaunta jaberekin ere bai. Bai, eske bieta bat izan zen gainean lehenengo sitcom hemen Euskal Herrian. Eta euskaraz? Eta euskaraz, eta orduan izan zen izugarrizko, bai, arrakasta, gero asko manejatzen zen ere eskolatan eta euskaltegitan eta gaina urtetan, ez? Eta orduan, oso nik kariño handia diot. Gogoratzen dituzu garai haiek, bieta bat garbatzen zenutenean, hemen? Miramonen? Hementxe. Miramonen egiten zenuten? Pentsa, eta astebete ematen genuen, ordu erdiko atal bat grabatzeko. Astebete? Astebete, bai. Pentsa, Eta nola zaintze zan dana, gidoiak eta realizazioa eta zuzendaritza eta dana, baina pentsa eta... Malenkoniaz esaten duzu aldatu da gauza, Bai, eske guain justu beste... Bai. Guain zer? Guain, joera kontrakoa da, asko egin, alik eta denbora gutxienian, eta alik eta merkeen ateatze bada, hobe... Baina, momentu horiek gogoratzen dituzu, ikusten dituzu eta... Bai, Helenakin, Bueno, hor sortu zen nolabaiteko humorerak, euskal humorean referenteak, hirukote bat, Pinpix, Irureta eta zeu, ez? Bai, hirukotia hortxe, penak pasatzen, eta lehenkoan, bera, ez dakit zeinek esatezu, aurreko programa batian, eta, pentsa, igual egin beharko litzake, hirugarren partida, eta pentsatzen nuen, Donostia daun moduan, etxe bizitzekin eta prezioekin, etxe bizitzetako prezioekin, igual ez da txarra, Ideia horra izango litzake. Irurak elkartu eta... Pisua konpartitzen, Egoera, holakoa da, eta... Alatak guztiz ere begira, zuk emandako elkarrizketak ikusi eta irakurri ditut batzuk, asko eman dituzu eta zuk alako batean esaten duzu, nire lanbideak betetzen nau, baina berriro jaioko banintz, ez nitzateke aktori izango. Ez. Nola ez? Hane. Ez que, a ber, berriro jaioko banitze ez, beste gauza bat. Zer izango zinateke? Ez dakit, baina zeo zer diferentia, ez? Hemen batean esaten duzu eliteko gimnasta izan nahiko zenuke. Por ejemplo, nola? Kristoni Birilla. Publikoko baten batek barregin du. Ez que elkarrizketa intzia tenian justu olimpiadak zian. Eta ordu ez que liuratuta jatzen naiz. Bai. Gauza horiek ikusten, ez que irutze zaizkit ez diala pertsonak. Eliteko atletismoa eta Kristoni Birilla batek. Hori egingo zenuke? Hori egingo nuke, baina edo zer gauza, baina aktorearen lanbidea ez autuet. Oain, berriz jaioko banitz, beste gauza, bai? Ez zaude posik aktore lan egiten? Bai, baina zeo zer berria ez hautzeko aukera bali madaukazu zatik, gehatu betikuan. Beste gauza berri, bai. Zuketzen nuke aldatuko? Ez dakit, gimnasta ez dut ikusten ere burua gimnasta. Gauza berdintzai, gustoko dezun beste zeo zer izango ez Zukaldaria. Bueno, urrengo bizitza, eskatu. Urrengo bizitza, beste bizitzan orduan, venga. Eskatu, urrengo bizitza. Egingo dugu. Lerroburu bat hor, arakatzen egon naizenean edo pixka bat ikertzen, zu ezagutzen zaitu aspalditik. Baina zuk esandako guztiak biltzen, aritu naiz eta hau aurkitu dut. Eta iruditu zait, interesgarria. Interesgarria zuri azalpen bat eskatzeko. Baina horiek esan alde. Bai. Lerreburu honetan bentsat? Bai. Prestigio eman zizula, baina dirurik ez. Bueno, dirua bai, baina esan nahi dut neurri batean. Dirutza ez? Dirutza ez. Dirua bai, baina dirutza ez. Baten batek pentsatuko du, honek kobratuko zuena? Ez. Dirua bai, eta soldata duina, eta bateke jaigabe, eta baina dirutza ez. Jendeak pentsatzen duena, edo batzuek agian kobratuko dute, dirutza. Batzuk bai kobratuko dute, noski. Zuk ez ordea? Nik ez, horratik segitu gero lanian. Dirutza kobratu ezkero ja? Claro. Alate guztiz ere, hori aipatzen duzula, Ane Gabarain, zuen lana prekarioa da?
A ber, delikatua da. Nik iruditzen zait, prekarizatzen nahi da asko, ze oain produzio asko dago, plataformak, hau eta bestia, eta bueno, asko prekarizatzen nahi da, hori egila da. Baina kontu hondi jauki behar deu, zertaz, non eta zeinen aurrian kejatzen gehan. Batzutan esatezu, ze gutxi batuko nauten alako sesioa, eta esatezu. Baina kontuz, obran lanian da honak, zu baino askoz gutxiko kobratuko, eta zuk itezun lana baino askoz gogorrago aiteu. Orduan, bueno, nik ustete kontu hondi jauki behar doibla, ez? Baina, bueno, argi euki behar da ere, guk ere gure duintasunaren alde burrukatu behar degula, eta gure lan baldintzak duinak izaten saiatu, eta gauza guzti horiek. Hori bai. Ondo dago hori esatea, ean, nik ez askotan hitz egin dugu horretaz ere, bai. Ondo dago esatea, zeren zuen arloan beti ikusten da distira, beti ikusten dira alfombra gorriak eta sariak. Eta sariei buruz ez egiten baldin badugu, Goya. Zure Goya. Bai, nere Goya, bai. Gogoratuko dugu, momentua. Bai, segau polita. Segau polita, begiratu. Es para Ane Gabarain por 20.000 especies de abejas. Lloro. Felicidades. Ai, es que... Zer sentitu zenuen momentu horretan? Ai, eske, pos haundi, baino... Nere buruagatik bai noski, baino batez ere, bakizu, maite dezun jendia, zure lagunak, zure familia, zure... Osea, danak daudela, bakizu hortxe daudela, telebistai, pea inda, eta, orduan, da, pos haundi da. Bai, nik, nere bizitzako gau zoriontsuenetako bat. Dudikan gabe. Eta gaina, jasotzia Sofiaren gandik, eske. Eta emozioa benetakoa zen Sofiarena, Hombre, eske, bai, osea... Gogoratzen dute, zure diskurtsoan, hor, momentu hori, saria jaso, eta diskurtsoa, zuk familiari eskerrak eman zen izken, zu jasateagatik. Aguantatzeagatik. Bai, Zergatik? Bueno, gure lanbidea ere... Batzutan oso petardoa geha, bai, petardoak zezen zutan, bai, batzutan, gure lanbideak ere, sortzen ditu inseguridade asko, eta beldurrak, eta ansiedade asko, eta angustia, eta, izaten dira, bolara txarrak, egun txarrak, eta, eta batzutan, hori, etxakun eta lata ematezu, eta orduan, azkenean, zeinek aguantatzen zaituz, inguruak ez, eta orduan, nik ere aguantatzen ditute, hori esan behar, zizun. Kano, eske... Kompartitua, lana, ez? Bai, segure lanbidea batzutan, ostras, eragiten du ansiedadea. Ansiedadea sentitzen duzu? Bai. Hori izango da, lanik ez daukazunean, edo lanak ateratzen ez direnean, edo zeintzu dira momentu txarrenak? Beti daude arrazoiak, ni ere oso ansiosa naiz. Orduan, zein arrazoia ona da, nik ansiedadea aukitzeko. Ezagutzen dudalako momentu horietan, baina bueno. Hori esan daba, klaro, dauzkazu bolarak ez daukazula lanik, orduan, eta batez ere ez dakizula aukiko ezunala ez. Zu bakizu, 2 hilabetetan ez dezula ezer, baina hortik aurrea, izango ez dezu izango, eta horrek izugarrizko ansiedadea sortzen du. Eta gero hori, froak diala, kastinak diala, hori da, biskat alderdi, niretzat nik ez daukate, nire nortasuna ez da erresa hori ondo gestionatzeko. Ulertzen dut, ze hori da, ikusten ez duguna, hau da, aktore batek egunero daukan dinamika, eskerrak familia hor dagoen, Bai, gero badau jendia hobeto gestionatzen duna, Badakila lasaiago hartzen, eta tal. Baina ez da nire kasuan, ni ansiosa naiz, eta nerviosa naiz, eta orduan, edadeakin ikasten dare bai, Baita ere? Familia ipatu dut, eta zure familiak maite zaitu, familiakoek maite zaituzte.
Hala esate dute, bai. Froga badauka. Badauka froga. Ai, ama, oain, azten da, Ane Gabarain izerdia botatzen, esan ez. Claudio sorprestatu di. Ikusi nahi duzu, Ikusi nahi duzu? Ikusi. Kaixo, Esteba, hemendik enatik mesarka handi bat bidaltzen dizugu. Naiz eta ez gara asko ikusten zuta zarra baude, eta aurten urte handi bat izan da bai zuretzako bai familiaren dako, eta jakin zu gure goia zara. Muso handi bat. Txalo bat peruta joan esentzat. Jatorrak zoragarriak iruditu zaizki. Eta zeuskera polita, Oso. Oso jatorra. Egila da gutxi ikusten dugu elkar. Eta, nik batzutan zara, nola egongo dira. Baina, bakit ondo daudela, baien, hori kasketakin, baien, eske, ja, 20 urte eta... Oi da, ja, dagoeneko jo ba... Eske nola pasatzen dan denbora? Denbora azkar pasatzen dan, azkar. Zu zara euren goia. Eske ze polita, Esaien zu zerbait. Ze esango, zuek zeate, nire altxorrak zuek zeate. Nire altxor maiteak, eta beti bilotzian, Peru, eta Joanes, eta Lukas eta Lia, beste nire beste biloak. Oso, oso polita. Izugarri maite ditut. Eta haiek zu ere, haiek zu ere bait, eta hau eskatu genuenean, eskatu eta bere ala entzuten, Eta oso pozik gainera. Gustora egongo dira orain zure mezua entzuten. 20.000 especies de abejas. Aldaketa bat egon da. Osea, esan daiteke hor mugarri bat egon dela zuretzat? Baina, zeatik esatezu, hombre, nik uste, nik aktore bezala ez detori sentitzen, esan nahi dut, baina egia da gero pelikulak eukidula izugarrizko arrakasta eta proiekzioa handia eukidu, leku askotan ikusi da, leku importantetan ikusi da, eta orduan oso urrut iritsi da. Hori da. Hori bai. Oain, horrek ze eragin daukan neregan aktore bezala, ez dakit. Hombre, igual aukera batzuk ematen dizkigu gero zuzendariak eta gurekin pentsatzen badute gurekin lan egiteko, eta hor gaituzte, ez? Igual horretarako laguntzen badu, ongi etorri izango da, claro. Ondo da. Eta gaiagatik ere, bai. Gaia sozialki, gaiagatik... Ez baina zure kasuan, esate baterako transexualidadearen kasua, edo historia, edo gaiak bintzat... Ez que nik enuen, gai horri buruz egila esan, gutxinekin egila esan. Horregatik esaten dizu. Badakigu, arazo hori hor dagola, eta arazo larria dala, eta hortxe dagola, baina egila esan enekin askoik, eta baina pelikulari esker, gertuatu naiz, ez da, elkarteetara, eta transexualen familiekin, eta ikusi dut, eta begiak iriki dizkit, ez? Ikusi dut hor daola errealitate bat, gogorra oso, eta, burrukain behar da, eta, betikoa da, ez, duintasunaren alde lan egin beharra dago. Eta nik uste pelikula importantea izan da, ez, sortu ditu, sortarazi ditu, debateak, eta, ona da hitz egitea, eta, bizibilidadea handia eman dio. Balio izan dizu, beraz, mugarra izan da zentzu horretan, ez? Bai. Eta aberastu du nola bait, ez? Asko, bai. Aberastu dizu, ez? Bai, asko. Lan gehiago atera zaizkizu Goya irabazi eta gero? Lan hobeak? Ez dakit, hori ikusteko dago, zauendik oso denbora gutxi da Goya eman diatela, eta, ez dakit ikusi beharkoa. Ni esaten izuna, langilea naiz, eta orduan, talanean segituko eta hor burrukan segituko oain, gauzak pixkat erresago balima ditut, eta pixkat balima daukat horri esker lan baldintz hobeagoak lortzeko aukera, hobeto. Eta gaina proiektu interesgarriagoak etortze bazaizkit eskura, hobeto. Ikusiko dugu. Heldu zaizkizu, txoritxo batek esan dit.
Bai, heldu zaizkit, bai, heldu zaizkit, bai. Adi Euskal Herria, nik aldera egingo dizut, nik badakit hor, proiektu asko antzerkiarekin zaude, Oskarrentzat, eta beste zenbait ekitaldi egiten dituzu, baina zinean Paul Urkijorekin lan egingo duzu. Eta ez zuk bakarrik. Bai. Konta idazu? Bai, Elenarekin, Iñaki Irastorzakin ere, uste. Eta, hiru sorgin geha. Da Paul Urkijoren ez dakit bainik ezer asko konta daiteken, bainik ere prozesuan daola, gioia eta hori, baina, Paul Urkijoren registroa, bakigu zein dan ez daola fantastikoa, eta, mitologia, eta, honek ere olako registro horretan muitzen da. Eta, nik uste gauza polita izango ala. Bai, nik uste gauza polita ingo dela. Zure rola gustatzen zaizu? Eta, sorgina geha, eta, sorgin hola. Parkatu, Irureta eta zeu sorgina zaite? Bai, sorgina geha, bai. Eta gustatzen zaizu? Bai. Eta gaina, gustatzen zait, polita irutze zait mundu hortan sartzea, hola pixkate fantasia horretan, eta gero nik uste, bai Elenakin eta bai Iñakekin egin dezakeula kriston trioa egin dezakeu, nik uste ondo pasako deula. Igual gorra izango haze, naparran eta neguan, baina, Noiz hasten zarete, edo hasiko zarete? Pelikula uste hasten dela urtarrilaren erdialdea, eta gu, ez dakit, tokatzen zaigunean, baina, hortxe hongo geha. Pauli, hemendik gorantziak, besarkada handi bat ere. Bai, besarkada bat, Paul, bai. Oso zinez zuzendari ona delako, eta jatorra gainera, pertsona bezala ere. Bai, oso. Hemen ere, Paul, nahi duzunean, ona etorri ere zure filme berriaz, eta beste hainbat gauzez hitz egiteko. Pentsatzen ari naiz, begira, Benito Lertxundiren albistea, erretiratzen dela, gaur bertan jakin dugu. Ja, lehen esan diat, Ane Gabarain. Bai. Erretiroan pentsatzen duzu? Ni pentsatzen dut jubilazioan. Ezberdina da? Desberdina da. Zergatik? Ni nahi dut jubilatu nire paga eukitzeko, hilero, eta gero retiratu ez. Baina igual pixka bat... Beste ja askatasun batekin esan, hau ingoet edo hau ez da torkitondo, oporretan igualako, edo tal, bakizu... Jubilazio aktiboa. Bai, jubilazio aktiboa. Baina, nire pagatxoa epin nahiko nuke. Ez que iruditzen zait, lujoa, vacaciones pagadas. Hori aktore batentzat lujoa izan daiteke. Baina, eta paga extra. Bi paga extra. Zuk sekula izan dezuzuna. Sekula ez. Orduan, hori iruditzen zait, lujo bat. Eta hori da, orain, bentsat gutxi gora bera nahiko zenukena. Ez que ez nago oso urruti, ez nago horren oso urruti. Ez du ematen. Egin ditu nire kalkuluak. Bai, egin dituzu ja. Eta pentsio hona gelditzen zaizu. Baina, hori beste gauza bada. Hori beste gauza bada. Baina, nik bokazioa daukat. Eta gero, daiko salsera naiz, eta bakit segingo itela. Eszena ez duzu utziko? Ez dut uste. Baina igual beste modu batean hori bai. Baina utzi ez dut utziko. Aktore handiek, edo batzuek behintzat, jarraitu dute, nola baita esateko, hori ez dute esaten zuk egin behar duzunik, baina ia hilarte, taula gainean. Zer deritzozu? Ez dakit. Holan zure burua ikusten duzu? Ez. Esan nahi dut. Nei esatea tenian, taula teatroan hil, ez? Eta kontu, ze teatrotan. Zergatik esaten duzu? Hombre, hiltzeko nahiago zenukela... Maria Guerrero edo Arriagan hil, edo ez dakiz herriko, lako zera batean, claro. Orduan, ez dakiz, Ai, ama, Negabarain, ja dagoeneko horretan pentsatzen hasi gara, ez da momentua, Ez da momentua, horretik ja pagatxoa kobratzen ia hasten zaren. Hori urruti dago. Eta zuk nahi dituzun proiektua, ja dagoeneko Paul Urkijorekin izango duzula, hor pelikula bat Iruretarekin batera, eta beste zenbait aktorerekin, eta posten naiz pilo bat. Posten naiz lana daukazulako, merezi duzulako. Eskerrik asko, Claudio. Eta zoragarria zarelako. Bueno, ze majoa zean. Txalo handi bat eta eskerrik asko, Negabarain! Ai, Anetxo. Mil esker.